Bueno, guretzako galdera da importantea. Galderak suposatzen du ez dugula galdetzen zer den abertzaletasuna edo nor den abertzalea, galdera horiek garrantzirik kendu gabe. Zertarako galdera jartzen gaitu helburu politiko edo politiko-kultural sozial batek definitu beharko lukeela, garaiari lotutako erronkei, zertarako behar dugun edo ze abertzaletasun mota behar dugun garai honi lotuta, ez? Guk identifikatu dugu, uste dugu azken urteetan badagoela intuizio partekatu bat, abertzaletasunak nolabait 60. hamarkadan izan zuen bere bigarren olatua, lehenengoa izan baldin bazen 19. mende bukaeran, nahiz eta atzerago ere joan daitekeen. Bigarren olatu horrek sortu zituen erraminta ideologiko eta praktikoak ekarri gaituzela hona, baina mundu aldatu dela, Euskal Herria bera aldatu dela, eta erronka, interpelazio eta hainbat galdera berri ditugula mahai gainean, eta abertzaletasunak esaten dugun bezala bere softwarea aktualizatu egin behar duela horiei erantzuteko. Nik uste hor badago irakaspen bat, bigarren olatuko abertzaletasunetik hartu beharrekoa, eta da, hark ere bere garaian zeuden erronka globalei, interpelazioei, mugimendu emantzipatzaileei begiratu ziela, eta haiei entzunaz, eta ez entzungor eginez, eraiki zuela Euskal Herrirako abertzaletasun moderno eta ireki bat. Mundu aldatu da esan dut, hori esatea ere ez da ezer, baina hainbat elementu jarri daitezke, ez? 60. hamarkadan garaiko espiritua baldin bazen mundu aldatzea posible zela, gaur egungo espiritua kontrakoa dirudi, ez? Badirudi mundua pikutara doala, globalizazio uniformizatzaileak indar handiz zapaltzen ari ditula espresio linguistiko eta kultural oro, eta beraz gure garaiko espektatiba kontrakoa da, dekresientea da, espektatiba okerra da, eta horregatik areagotzen dira distopiak, ikuspegi distopikoak, utopikoak baino, eta guk uste dugu abertzaletasunak aktualizazio horretan beste zapalkuntza batzuek egin dutena egin behar duela. Guk adibide bezala feminismoa jartzen dugu, feminismoaren azken olatuan gaitasuna egon da zapalkuntza oso baten egiturari izena jartzeko, izendatzeko, hortik mundu ikuskera bat emateko emakume zapalduari, eta horrekin munduan kontzientzia bat emateko, eta uste dugu ariketa hori dekolonialitatetik ere egin da, LGTBQI+ mugimenduetatik ere bai, ariketa hori abertzaletasunak ere egin behar duela, egiteke daukalako, mugimendu horiekin elkarrizketan, eta bere buruaren korapilo nagusiak identifikatuz eta kolektiboki erantzunez saiatzen.